orain 40 urte gure errenteri, kasik esan liteke etzala hageri. Urtetikan urtera handitzen dari, ordutikan oneta Parisa diruri. Hau da errenteria orduan etzana, gaur ate gehienetan denda edo taberna. Nunai sartu liteke kanpotik barrena, badago nun gastatu irabazten dena. Jendia heldu zaiku urrutitatikan, ez da inor joaten etortzen danikan. Bostaldi zaundiago eginagatikan, guk hemen ez daukagu txoko bat utxikan. Orain 40 urte danen lagun nintzen, gaur berriz kasik ez dut inor ezagutzen. Askotan egoten naiz gauz hori pentsatzen, orduko humoretik ez dut sentitutzen. Notiziak baditut Amerikatikan, euskaldun asko baita joan amendikan. Lurronta zoroitutzen dira oraindikan, nun baite bizi behar ez da besterikan. Agur amerikano euskal herrikuak, hemen di joan zinaten gazte sasoikuak. Zuen bakante hoiek daude ornituak, kanpotikan etorri zaizkigun nahikuak.